Zuk idatzitako liburu baten naturaren mintzoa. Mintzoa. Bai. Asko aipatzen zenuen herriaren jakintza, ez? Bai, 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 bai. Azkenean herriaren jakintza, herriaren borondatea, azken horrekin guzti horrekin auzolana, bultzatu beharko genuke guztien artean ba gure etorkizuna eraikitzen joateko. Bai. Ta hori gure zainetan edo gure odolean dago eta gehiago oraindik Nafar erreinuko portaeretako eta gainera zea ere Europako portaera ere Nafarrak zaukatena mai berean bazkariak eta afariak etxekoak eta zeak laguntzaile eta morroi eta ba inoiz baino gehiago zerbait falta egiten da horri honetan hori da, ez? Mai baten bulta. Hori gurea izan da Nafarroako kostumbrea, ohitura zen hori. Gu holakoak izan gara eta gainerako guztiak nahastu egiten gaituzte. Orduan zer gertatzen jako orain? Hori gurea baldin bada eta urteetan, ez? Ohitura hori izan baldin badago, zer gertatzen da orain? Zarazo dago mai baten bultan jartzeko. Herri txikitan, primeran funtzionatzen dugu. Venga, hau egin behar da, beste egin behar da, eta auzolanean denak, bengalanean. Olako ikuspegia daukanik eta hortik espero dut gauzak funtzionatuko dutela. Eta hori bere ikusten dut, eta Elizan ere inoiz esan dut, gaur hemen jendea faltala esaten dezue, ez auste ezue, ba. Ba, el puertora jundienak eta familiarrak eramatea jundien furgonetak. Txofarrak eta... Hoiek, zertak jundi ba, hoi da auzolana eta hemengoa baino beharrezkoagoa. Iruditzen zait klabeak eman dituzula, ez? Auzolana, elkarrezketa, lana, kalea eta autoantolakuntza, ez? Bai, bai. Eta hori da behar duguna. Politika egiteko pegira modu asko dagoz, eh? Eta niretzat politika egitea da herritxarrekin kalean gauza xumeak egitea. Politika egiteko ez daukazu zertan erabiltzen da, joan behar edo erakunde baten lau pareten artean geratu behar. Lau pareten artean geratuta zer egiten dugu. Hori, baina lehen esan duguna politika... Bizkarraman herritarrei. Politika herri txikietan da, eta bi maila horiek edo nolabait ere... Eklibri hori zaintzea izango litzake. Nik ilusio handia daukat. Ondo goazela, eta probatu da baita ere azken urteotan, herriak badaki bere burua gobernatzen. Baina ez diogu usten, bere burua gobernatzen. Hori, baina badakiela ere demostratu da, hainbat gauzetan da, dakitenak orain. Ez digute utziko, normala dan bezala, los grandes... Baina, nahiz eta... Ez duguten utziko guk aurrera egin beharko dugu. Bai. Gure bidea egin beharko dugu. Aurrera gure bidea. Euskal bidea, auzolana, elkarrizketa, urratzez urrat. Bai. Gure bidea horti dihoa. Eta gara ikusten da, azkenean eskubide sozialak urratzen dira, eskubide laboralak, ikusi zelako legeak eta esartzen ari diran lan munduan. Bai. Gero eskubide zibileak eta... Hor dago beste alorra handi bat, hori zaintzekoa. Hori zaindu direla sindikatuak edo direla, baina eske nahi duten egiten ezin dugu utzi. Eta herria zaindu eta babestu behar dela. Ez da erreza, ikusita ze panorama iluna dugu. Ba, eta nik uste dut... Beste horiek, gure kontrari horiek gainera, ari gara lapixke bat lotxatzen. Ez dira asko lotxatuko, baina ondoguaz alde horretatik eta irrifarrekin behar dugu, esaten da, mesela, ez da. Ez goaz gaizki, oain, luze jungo zaigula, bai, holako jendearekin bai, luze jungo zaigu, baina bide honetik goaz, eta gero eta, ez dakit, base gehiago daukago nola baitere. Irakurri duzu egin dugune Euskal Bidearen eskaintza? Bai. Hor gainera, zuka aipatzen dituzun gakoak,
ere jasoak daude. Bai. Eta hori, nahi duguna da bide bat elkarrekin egitea, ba, guztien ekarpenak jasoaz, azkenean danon artean erabakiak hartzen joateko. Askotan pentsatzen dugu eta hor bai eduki dugu buruan txipa, bueno, ba, egun bat iritsiko da eta egun horretan bozkatuko dugu eta erabakiko dugu gure Euskal Herria zelakoa da. Baina ez gara konturatzen askotan, lehen zuk esan duzuna, ez? Askotan erabaki txiki horiek xumetasun horrek eta egunero egiten den esparru guztietan lan hori da. Hortik etorriko da aldaketa eta hortik etorriko da gure etorkizuna eraikitzea. Eta gero uste baino gehiago bete genezake gure esparru hontan bertan herri bizitza erabakitzeko eskubidea ez digute utziko, baina egiten ditugunak erabakiz. Eta orduan, hombre, azkeneko Europarainoko saltoa ez dakit, baina gurean bizi gauzak erabakita bagen euska bezala. Hori da. Hori da beste bizitzeko norma bat, esango genukena. Gure norma. Bai, sin permiso, baina hementxe bizi gara gu. Euskal Herrian bizi gara. Más libres que los de fuera. Hori da, askatasun osoz, gure erabaki propioak hartuz. Bai, beti egongo dira algunos urquijos, baina. Baina horrei ere aurre egin beharko diegu. Bai. Bizke bat ondo organizatu ezkero, esan nahi dut, jendeak erantzun egiten du, eta ezer tapatzen ezpada, argitasun horrekin jokatu, eta Euskal Herriak badaki erantzuten. Nik uste eta azken urte hauetan, herri askok eta askok, eta gainera hortarexe jo dute, etorri nahi dutenak etorri, jakin, behi da hontan ari gera jokatzen, hau hola egiten dugu, eta beste, eta horiek dira oso pauso onak. Gure bidea hori da, eh? Oso ondo, Peio. Entzat, gakoak eman dituzu, eta baina azkena argitasuna, eh? Oso lanak inazegaz, elkarrizketarekin jarraitu dugu, ilusioa, itxaropena, argitasuna. Argitasunak, bai. Hola ez dago ezer gorde beharrik, eta hola jendeak ematen du bere baietza, eta eta hori guztia askatasuna lortzeko. Hori. Bezkerrik asko zeinu. Bai. Oso ondo. Plazer bat izan da. Holako kafeak merezi du, ja, preskatu zaigu, baina.